Abeslari ligriko badakau hemen eta eundokua gainea. Bueno, bueno, egiten dugu saiakera guzti, hori gutxienez. Saiakera, ba, baget jo, ez da? Bueno, bueno, ibilikea urte de xente ia besten, eta bai. Zenbat urte zuaz abesten, bizitza guztia ia, ia, ez da? Bueno, ba, 8 urtekin hasi nintzen, 57 urte ditu, ba, pentsau, 48. Ba, ni bizi naizena baino gehiago, 40 urte abesten. Bai, eta bai, beti holako bai, tonuan ibilizea abesten. Ez, hasi nintzen tenor de kapilla moduan, txikitan, 8 urtekin, eta gero, pasatu nintzen tenorra bezala. Vale, se da que ulertzeko ondo tenor de capilla, tenor. Tenor de capilla da txikitan zinenia, pues da daukazu oraindik ahotsa, ba infantilla, no la baita esateko. Bai. Eta orduan ka oraindik ahotsa dago aldatu gabe eta horrexegatik aukera dituzu ba egiteko emakumen ahotsa. Vale. O sea que beti tenor de capilla umen ahotsa da. Pues nesken abotza dezala. Oktaba bat gorago. Vale, leunagoa. Hori da, aldatu gabe, hori esate dute. Bueno, pues tenor de capilla edo bai. Vale. Tiple moduan. Vale, eta ordu nola hasi zinen? Zenbat urtekin hasi zitzaizun abotza aldatzen hor? Egote da urte batzuk asko aldatzen da abotza. Pentsa, ja, 12 urtekin ja aldatuta zegoen. Bai, ja, bai. Porque ja, 12 urtekin ja sartu nitzan koro oinarri, Errenteriako koro oinarri, eta han, bueno, gero, han ibilitzan zazpi o zortzi urte, eta gero pasatu nintzen koral andramari, beste bi o hiru gutxi hon nintzen. Eta gero, ja, emeretzi urtekin sartu nintzen koro eason. Vale. Koro eason, eta han, ibilitzan 7-8 urte, eta gero ja, jo nintzen. Ja, bueno, pues beste gauza batzuk egin ditun egiteko eta ja junitzen ja. Koreason ja hori. Baina bueno, batez ere Koreason izan da nire koro, bueno, ez dakit nola baita esateko. Ba, maitagarria ta printzipalena niretzat. Vale. Bai. Bikain. Eta bueno, ta hortikan esan duzu juntzinala, noa juntzinan. Bueno, pues a ver, hori beste koroen batea o beste leku batea jarraitzea besten edo a ver, pues ahorre ibili nitzan 25 urte arte eta gero jo nitzan Burgosea. Vale. Burgosea eta Burgosen ibili nitzan ume autistakin etxe batean ume autistak zaintzen eta bazkaria hoien bazkaria prestatzen ere. Vale. O sea, que sukaldari modun ere. Ona, ona. Bai. Eta ibili nintzen, bi urte, katedralian. Abesten? Burgosen katedralian. Oh, na, oh, na. Bai, hor, bueno, pues, igandeko meza guztiak nik abesten ditu guztiak. Ope. Ziran 6 o 7 meza igandero. Ope. Eta bai. Eta ze, ozun, eta hor, mesan txukun ibili berra, ez da? Osea, bueno, leku guztietan ibili berra txukun bai. Bizitza honetan, baina bai. Mesan ezin da hankai sartu, ez da? Bueno, a ber, ni ja esperientzia nola zin itzan elizetan, eta pues, abesten itzan sarritan elizetan, pues ja, hori, mezaren musika guztia, ba, nik, osea, basen eskin. Bai, hori da. Vale. Osea, garai hartako melodia, claro, gaur egun, ez dira horrelako melodiak entzuten, porque ya Eliza ere asko aldatu da. Bai. Eta musika ere, pues ere, osea, que... Eta, bueno, zei jende garrantzitsu gehiago tokatu zitzaizunan abestia, o zei jende junuan berezila area? Bueno, no, la restaurantia oso nazan, ba, azkenian, pues, bueno, etortzen zian. Bueno, batez ere, hori, enpresako, este, finanzieroak, jende Wall Street zegoen oso gertu, bai. Eta ordan juten zian, Wall Streetko jende pillo bat, claro. Baina, bueno, noizean behin, boskuten zian, atoreak, eta, bueno, digo horatzen naiz bat, Olimpia Dukakis, oain dela, pasaden hilabetean, ekainan, este, hiltzan, 89 urtekin, bi Oscar zituen, osea, que... Bueno, eta badakite bai txori txiki batek esan ditela, hor, Robert De Niro nire bai kantatu zen iola, ez da? Bai, Robert De Niro,
Eta txer ere. Txer ere, bai. Txer ere. Oso hori maja. Dana zuretzako. Oso maja eta gaztea zan gara jartan. Bai, claro, baina. Bai, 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 bai. Dana gora gaguaz, ez da? Bai, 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 bai. Bai, Robert De Niro, bai. Hoi izan zan, festa privatu batian. Vale. Porque gero juta... Eta zorionak jende... zian, bai, edo zer abestu zenion, bertan. Ez, ez, ez. Ui, pues hor, abestu nuen, asko gustatzen zaien euskaldun abestiak. Bai, eh? Bai. Eta adibidez, bai. Abesten zenion. Pues uste du, maite, to, bai. Bai, maite. Maite. Maite zena, maite du, maite... Zein da, maite. Babak zabaletzen ditu izarren bidetan zure irudi maitea datorra metxetan eguna galetzen ditu izarreta metxak ala gondatzen nauni zunerekin etzak maite eguzki eder eguardi beteko argia neke minien artean nere zorion iturria noiz baiti junetzen bada nigan ez zure irudi eztia konetu egizu maite galdua dedala bizia. Ona, Jose, olo ipurdiatan agartze zaiteki, ona, nola, olako babestia kantauta nola esiren nahiko irik ustea jun, eh? Ai, ama, ona aiz, bai, ona bai, aiz. Bai, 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 bai. Ai, ama, eta jendiak, euskeraz nahi zuen entzun, edo, ze kurioso, ez da? Kurioso, kurioso, bai. Baina asko gustatzen zaien, bai, esaten zuten oso melodioso azala eta harmonikoa eta orduan abesteko asko gustatzen zaien, bai.